Lehenengo eta behin eskerrak egon etortzarien dan hori, ikusten da Bizkaigarnek berroen urtetan egin duen bidiek, jentie mobilu duela eta jentie prest dauela eredu honen alde segiduteko. Nire ustetan epaiketan argi geratu da eraikuntza horrek Bizkaigarrenak direla eta guk erabilpena bermatuta eduki behar dugule. Oin epaian erantzunaren zain geratuko gara, baina guk argi esaten dugu eraikuntza horrek Bizkaigarrenak direla eta gu esarela inongo okupak eta ez gauzela inoren lekuan gurea esan ekoizpen mota bat egiten. Orduen, argi geratu da, gure testiguekaz 1993 eraikin horrek horrek dauz eta bain Bizkaigarrenak alokatuta dekotzoz txapeleri euren jarduerak jarraitzeko beste 40 urtetan eta zueri esker segiduko gu beste 40 urtetan gupe. Eskerrik asko etortzearen.